Begoña, bukatzen ari gara. Pena. Frankismo garaiko aitzindari haiek ezagutu ditugu, gurasoak, andereñoak, irakasleak, ikasleak. Eta orain, ordutik eta gaur egungo ikastolak sortu bitarteko transizio hori ulertu behar dugu. Eta horretarako pista bat daukat. Nafarro oinez, kilometroak, herri urratz. Ibilaldia. Arabe euskaraz. Bai. Bateko eta bertzeko ikastolak laguntzeko jaialdiak. Askotan hitz egiten dugu herri ekimenetaz aritzen garenean, gizartearen inplikazioaz, komunitatearen garrantziaz, baina ikastolen fenomenoan hori ezinbertzekoa izan da, ezta? Erabat. Ikastolak herritik sortuak izan ziren, herritik eta herriarentzat. Nik uste gure historia kolektiboa bat dela, eta horregatik agian, ia ikastola guztietan emon zen fenomeno bat aipatuko dut. Hau da, gure eraikuntzak aurrera eramateko, herritarren eta gurasoen ekarpena ezinbestekoa izan zen. Jaiak antolatzen, rifak antolatzen, txosnak antolatzen herriko jaietan. Bertze kontu bat, bereziki importantea eta lotzen dena noski ikastolen mugimenduarekin. Kilometroak, ibilaldia, araba euskaraz, nafarra oinez, herri urrats. Jaialdi hauek ze puntura artioko garrantzia izan dute ere ikastolen mugimenduan? Garai baten izugarriak. Ikastolen premiak oso handiak izan ziren garaian sortu ziren jai hauek. Horretan ere, irudiminez jokatu genuen eta Erguinek Estatu Batuetan jai baten eredua hartuta aurrera egin genuen, 1977an Beasain izan zen lehenengo jaia, hau da kilometroak. Duela 50 urte, eta lehenago ere, frankismo garaian hasi ziren Elbira Zipitria eta gainontzeko andereño guztiaiek behar bezalako aitortza jaso dutela uste duzu, edo zeozer zor diegu oraindik? Nik uste dut ez dutela jaso behar zuten errekonozimentua edo aitortza. Baina bai, ezin duguna ahaztu utopia baten sinistu zutela, utopia zoragarri batean, eta ezin duguna ahaztu andereñoek pedagogia berritzaileen aldeko apustua ere egin zutela. Ikastolen sorrera ezin da ulertu gurasok, andereño eta ikaslego gabe. Ikusi dugu, Elbira Zipitria izan zala lehenengo andereñoa. Andereñoen andereñoa. Ezinbestekoa izan zen ere, Lore Oñederra, adibidez, gurasoak. Eta nola ez, Arantza Garaialde, Elbira Zipitriaren ikasle ohia. Baina, lehen ikusi dugun bezala, aintzindaria oso garrantzitsua da, baina bigarrena ere ezinbestekoa. Eta hor dugu Kontxita Beitia. Proiektu hau sendotzeko beste batzuk ezinbestekoak izan ziren. Ana Sarobe, Naparra, eta Libe Goñi, iparraldean aritu zen, adibidez. Argi dau, haiek urratsura eman izan ez balute bere garaian, ausardiaz, ez ginateke hemen egonen, haietaz izketan. Oinarriak emakumezkoak, euskera eta hezkuntza. Eta euskarriak, gurasok, ikasle eta andereñoa. Iragana eta etorkizuna batuta. Begoña, hausnarketa pare bat, hola bukatzeko nire aldetik. Batetik, ikasi dut, 1940 hamarkada horretan ekimen politikoz abiatzen direla euskara klase haiek, lehenengo ikastolen abia puntu haiek, ezta? 10 urte pasa dira gerratik eta ja, abiatzen dira berriro. Bigarrenik, euskaldun fededunen ekimena izan zela, hasiera batean, guzti hori, eta Elizaren babesa ere ukan zutela. Hirugarrenik,
euskara hizkuntza gisa eta euskal kultura transmititzeko egitura herrikoi, errotu eta eraginkorrenetariko bat izan direla ikastolak eta ikastolen mugimendua gurean. Horrekin batera, eredu, metodologia, irakaskuntza metodologia berritzailea jarri zutela martxan. Irudikatzen dut, nolabait, euskararen batasunean, 60. hamarkadan abiatzen den euskararen batasunearen magalean, nabigatzen duen itsasontzi flota bat, horrela, ikastolak hori balira bezala. Eta aitortza, aitzindari izan ziren horiekiko aitortza bidai honetan egin duguna. Eskertzen dizuet, hemen egotea. Eskertzen dizuet, eman didazuen oportunidadea, gure historiaren zatitxo bat kontatzeko. Ezin dugu gure historia ahaztu. Gure historia geuk idatzi behar dugu, geuk ezagutu behar dugu. Eta ikastolen sorrera bada parte oso garrantzitsua. Beraz, bihotzez eskertzen dizuet gaurkoa. Gaizka, bide lagun izan zara. Une batez ikastolara itzuli gara, zuta biok ere bai, ez? Bai, eta oso gustora gainea. Bai, noski. Eta hasieran esan dizuet liburuak izteko. Oain, esate dizuet, liburuak zabaltzeko. Irakurri, idatzi, hitz egin euskeraz. Gure herriaren hizkuntza da eta. Aurrera eraman dezagun. Eta emakume hoien adibidea jarrai dezagun. Eskerrik asko.